Zelan egin kurrikuluma? Ez dago araurik, baina bai eredu ezarri eta egokituak. Kurrikuluma pertsonala da, horrela, ez daude bi berdinak. Komeni zaizun formatu aukeratu behar duzu, zure profila gehien nabarmentzen duena. Gure aholkuak jarraitzera gonbidatzen zaitugu, neurriko kurrikuluma lortuko duzu. Zure datuz blai dagoen horri bat baino gehiago. Kurrikulum bitaeak gure prestakuntza ibilbideetan lan eskarmentua biltzen ditu. Langile aukeraketa burutzen duen arduradunaren arreta pizteko tresna ezinbestekoa da eta zure hautagaitza enpresak eskatzen duen hautagaien profilen barne izateko. Kurrikuluma laburra izan behar da, hobe motza izatea gehiegi luzatzea baino elkarrizketatzailea galdu ez dadin. Kontu izan, kontatu nahi duzuna uler dezala. Koherentea izan behar zara aurkeztutako lanpostuari dagokionez, pentsatu beti kurrikuluma jasoko duen lagunarengan. Zer uste duzu botako duela faltan? Ez du akats ortografikorik izan behar, eta lan eskarmenturik ez baduzu, zure bizitzan gauza asko egin dituzu, segurazki egokia kurrikulum bitaean jartzeko. Besteak beste, aisialdi monitorea, gobernuz kanpoko erakunden bateko bolontresa, zure elkarteko bloga diseinatu. Ez da beharrezko agiririk, fotokopiarik ez da diplomarik. Bereiek eskatzen ez badute behintzat, kurrikuluma bidaliko duzun enpresaz informatu zaitez. Bere web orriak informazio ugari eskainiko dizu. Pertsona sortzailea baldin bazara, zure kurrikuluma originala izatea aparte izango litzake. Zure trebetasunez uhartu daitezen originala izan behar da, baina era berean zuzena kontratatu ahal izateko. Ez galdu denborarik eta sortu zure kurrikulum egokia, originala eta serioa. Kurrikulum on batek jarraitu nahi duzun bide profesionala leunduko dizu.